Kaixo Joseba, egun on, Irene naiz, ongi etorri Donostira, tradizio zapore bihurtu deun, Otaegi pastelerira. Gozotegi honen historia grosen hasi izan, orain dela 150 urte baino gehiago. Gaur egungo Jabian Birramona eta Berraitona hasi zian groseko lokal txiki hortan gozuak lantzen eta bar, eta hortik Narrika kalea pasa zian, eta hemen ja 100 urte baino gehiagoko tradizioa mantentzen ari dira. Gozotegi honek dakan obradoria, betiko obradoria izan da, eta bertan saltzen ditugun produktu danak, etxean indakoa dira. Denetarik iten dugu, dakau aukeratzeko adibidez pastak, edo tartak, edo boieria, gozo saliantzat aproposena. Oso esanguratxoa dira, euskal pastelak, bergarako reienua, suspiros eta soletilla dira. Eta dudagabe, hemen dakazue Otaegiko produktu izarra, pantxineta. Emiliana Birramona, pantxineta sortu zuen, gerra ostian, oso murriztuak zeuden ez osagaia, hojaldria krema eta almendra batu zituen eta pantxineta sortu zuen. Eta, gure pantxineta espeziala da, osagai sekretu badaka, baina hori ezin deu kontatu. Jende asko etortzea pantxineta probatzea, ze labian eginda egotia ez gain, kremaz betia daulako. Eta hemen dakazue etxeko beste berezitasun bat, erreginaren opila edo bizkotxua. Oso famatua da, ze Maria Kristina oporreta etortze zanean Donostira egunero jatezun, orduan Donostialde osoan oso garrantzitsua da eta erregina opila deitu dio. Bizkotxo edo pilonen berezitasuna da irina ez deula bat erabiltzen eta almendraz bakarrikina daula. Horreatik daka esponjosidade hain polita. Eta gure berezeruak plaka hauekin flipauta gehatzeia. Txokolate hau abeianaz beteik dao, eta dazkazu eramatia bai zatika, bai osoik. Joseba, kutxa hau betetzeko asmotan neo, baina hainbeste gauzakin ez dakit nun aukerau. Zu etorri berko dezu Donostiko Otaegi gozotegira eta aukeratu, hemen itxoite izugu. Eskerrik asko eta jo!